Bueno, egun ondan hori, abenduko kulturetzeko artezkaritza batzordari hasieran mongo deutzagu, urteko akabukoa, aputzua berandugoaz, arazo teknikoak eduki dugu ordenadore eta kamararen artean edo dana dalakoagaz, eta así que, hasieran mongo deutzagu. Lehenengo puntua, 2022ko azaroaren 9 izandako batzarraren akta honesteko proposamena, kontrarik edo ezer ez badago, aho batez onartutzat emongo genduke. Onartutzat emoten dugu. Perdón, ¿Yanira está? Disculpe, pero estamos en una sesión... Sí, es que le iba a dar una cosa de recagane. Ya, pero... Bueno, por ahí no empezar. Bueno, bigarren puntuagaz jarraituko dugu, eta ia batzordeagaz jarraitu goinken. Bigarren puntua, langilein ordainsarian 2021ko abenduaren 31an indarrean zeudenaren aldean 50% igotzea onartzeko proposamena, 2022ko urtarrilaren batetik aurrerako ondoriorekin. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue expedientea, txostena, eta dana, eta horre jartzen dauen moduan, proposamena izango litzateke 2022ko estatuko aurrekontu orokorrean legean zedatutakoarekin batera, funtzionarien oinarrizko ordainsariak eta ordainsari osagarriak 1,5 handitzea 2022ko urtarrilaren batetik aurrera, 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Eta bigarrena, 2022ko estatuko aurrekontu orokorrean legean zedatutakoaz gain, funtzionarien antzeko kontzeptuan lan kontratuko langileen ordainsariak 1,5 handitzea 2022ko urtarrilen batetik aurrera, 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Eta, lanpostuen zerrendan aldaketa egitea, laugarrena presidente almena motea eta boletinean publikatzea. Hori izango litzateke proposamena. Ez dakit honen inguruan inok ezer esaterik daukan, ez badauka inok ezer esaterik, bozkaketara pasatuko ginateke. Beraz, proposamenaren aldeko botuak, aho batez onartuta geratzen da. Hurrengo puntua, Musikebarri eta Algortako musika eskolako eraikin eta instalazioen erabateko bermedu mantentze integraleko zerbitzuari dagokin kontratazio prozesua onartzeko proposamena. Deialdiagaz batera expediente osoa joan jatzue, jakindakizuen moduan, aurrekontuen batzordan azaldu zen moduan, kontratu hau normalean udaletxetik kudeatzen zen, baina zerbitzuaren eta berezitasunagaitik erabaki da kulturetxetik zuzenean kudeatzea, praktikotasun puntu batetik eguneko kontratu honen kudeaketan eta logikaren barruan. Beraz, hor daukazue kontratua eta batzordeak baimendu beharko leuke kontratu honegaz aurrera egitea esleitu ahal izateko. Ez dakite galderarik dagoan, ez dagoan. Bai, Mikel? Bai, guk beti esaten dugun bezala uste dugu eta hartuko dizut zure hitzak gure logikaren barruan uste dugu kontratua era zuzenean kudeatu beharko litzatekeela, hau da, kasu honetan kulturetxeak kudeatu beharko lukeela, langile guztiak era zuzenean kontratatuak izan beharko litzatekeela, eta hori gure ustea denez eta gure posizioa denez guk kontra bozkatuko dugu, ez dago besterik. Beste, bai, Paula? Bai, egunon, eskerrik asko. Bueno, por nuestra parte, la verdad es que entendemos perfectamente el cambio que se hace y la adecuación de que se dé este servicio, pero también creemos que sería una buena oportunidad para aprovechar, para que este personal que se pide en estos pliegos, que además se dice de una manera muy concreta, que quieren que sean de una manera continuada y prácticamente permanente, por lo que es el servicio, creemos que sería mucho más adecuado que se hiciera directamente desde el aula de cultura, es decir, de una manera directa y no subcontratada. Con lo cual, por eso nos vamos a oponer, aun entendiendo que es necesario este servicio, pero creemos que no es la forma más eficiente o la mejor forma en la que podría darse este servicio. Ederto, eskerrik asko ekarpenengaitik, besterik ez dago. Ez?
Bale, bozketara pasatuko gara, aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, kontrakoak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, eta abstentzioak Alderdi Popularra. Beraz, proposamena onartuta geratzen da. Urrengo puntua, presidente Andrearen informazioa izango litzateke, horren barruan, betiko moduan, programazioaren datuak joan jatzuez, hor daukazuez, ez dakit honen inguran ezer esaterik daukazuen, urrengora noa, programazioaren aurrerapena, honegaz batera betiko moduan urrengo hieko programazio guztia luzatu jatzue, eta argitaratu barri daukagun musike barriko agenda B bialdu jatzue. Honetan, betiko moduan, danetarik eukiko dugu, antzerkia, musika, dantza, disiplina guztiak jorratuko dira. Eta, danon guztoko izatea espero dugula programazioa. Eta gero, akabuko puntuan, getxo arte 2022 daukagu, deialdian bertan bideo esteka bat inkrustatu dugu, hori izan da aurkitu dugun erarik egokiena euskarri horrek pisularregirik euki esegian eta ondo joan eitean, eta hor ikusi dozue, normalean getxo arte programaren barruan ikusten ez dan lan bat, egiten dana, baina ikusten ez dana. Eta egin gure izan dan honegaz izan da, ikuskaratzea, maiganean jartzea, horre egiten dan lana, getxo arte programaren barruan, batez ere, lehen eta bigarren hezkuntzako ume eta gazteekaz egiten dan lan bat da, plastikako klasetan, parte hartu gura daben eskoletan, herriko artista bat jartzen dugu harremanetan eskolagaz, eta landu egiten dabe, mediazio programa bat egiten dabe, eta hor ikusten da moduan, bideoan ikusiko zendu esan, zelango gauzak egiten dabezan, batzuk gorputzaren espresioagaz zerikusia daukie, beste batzuk plastikoagaz, muralismoagaz, eta Beraz, hor egiten den bidea, ikusten den emoitza garrantzitsua da, importantea da, baina batez ere prozesua da guretzat garrantzitsuena, ezta? Umeek eta gazteek jasotzen da bezan kompetentziak, gaitasunak eta kultura edo kasu honetan beren beregi artearen inguruan jasotzen da bena, ezta? Elortzen den harremana, ume eta artisten artean, eta artisteak ikusten dozuenez eta bai umeek zein eskolako irakasleak eta zoriontsu eta pozik daukien oportunidadea gaitik, benetako horretan jardunten dauen persona bat, artista profesional bat, umeekaz egoteko daukien aukera txalotu egiten dabe. Beraz, hor daukazu apur bat. Eta gero horregaz batera, joan pasatzen igual, hau da, getxo arte programaren laburpen bat, igazko moduan, igazko formatu antzekoa da, igaz banatu gintzuen bat, eta hor daukazue getxo arte programaren barruan. Ez da, hor ikusiko dan moduan, edukia ikusita, hor ikusten den gauza garrantzitsu bat dela, beti ez dela garrantzitsuena emoitza, hau da, publikoak ikusten dauana, baizik eta prozesu osoa. Publikoa eta artista, edo publiko pasibotik aktiborantzako bidea, da hor landu egiten dana. Ez bakarrik argazki bat edo dibujo bat, marrazki bat, mural bat ikustea eta apaingarri moduan polita edo motza dela adieraztea, baizik eta prozesu osoa, sormen prozesu osoa mahai gainean jartzea eta gizarteak artista baten prozesu osoa ezagutzea. Eta hor daukazue, badana, apurrak itzi gora bera, azalduta. Honen inguruan ez dakit galderarik dagoan, ez badago, akabuko puntura joango ginateke, galdezke puntura, eta honetan, badaukagu bat, Elkarrekin Podemosen alderdiaren eskaera. Paula, zuk irakurriko duzu? Sí.
Bueno, preguntamos sobre el programa de muralismo. Enmarcada dentro del proyecto Getxo Ekinez, en mayo de este año tuvo lugar la inauguración del APSO de Pablo Astrain, el proyecto piloto de muralismo con el que el Aula de Cultura buscaba impulsar la creación en este tipo de modalidad artística en nuestro municipio, a la vez que apostar por la obra de creadores tanto locales como internacionales. A partir de ahí se anunció la apertura de una convocatoria de arte mural en Getxo. Y sobre esto pues preguntamos si se ha realizado y desarrollado esta convocatoria, qué balance hace el área sobre el programa de muralismo, si se inaugurarán nuevos murales antes del fin de legislatura y si se mantiene la colaboración con colectivos como Garrobi y en general con el sector cultural del municipio para este tipo de convocatorias. Vale. Ok, vale. Bueno, lehenengo galderaren inguruan, deialdi honen publikazioa laster izango da, laster ja prest dago publikatu ahal izateko, eta beraz, laster egongo da publikatuta ja deialdia. Ze balantze egiten dauen arloak muralismo programaren barruan? Bueno, ez dugu zentratzen muralismoa beren beregi ekintza bakar baten moduan. Muralismoa osotasun baten parte bat da, eta hori orokorrean Getxo Arte programaren bidez landu egiten dugu. Muralismo programa bai azkenean ikusten dana da, mural bat ikusten dugu, baten gustoko izan daiteke niretzako polita izatea, zuretzako motza izatea edo kontrara, ezta? Hori subjektiboa da, artea beti da subjektiboa. Eta orduan, lehen esan da moduan, aurreko puntuan, osotasun baten barruan sartzen dugu, prozesu osoa da baloratzen duguna. Eta prozesu horren zati bat da, Getxo Arteko bideo horretan ikusi egiten dana. Beraz, positibo ikusten dugu, egiten gabizena, prozesu osoa moduan. Hau da, sorkuntza prozesu osoa. Mediazio eta bitartekaritza sesio guztiak. Hortik zer gertatzen dan. Parte hartzen dabenek zelango personak garapena lortzen daben. Bai, kompetentzia barriak hartzen da bezalako, eurak be horretarantza bideratu da dagozalako. Edo, pasiboa izan da, publiko pasibo bat izan da, prozesu horretan artistak herritar horregaz kontaktuan jartzen dugu zanean, eurak zer ikasten daben. Edo ulertu egiten daben zer egin gure izan dauen artistak. Eta hori guztia da baloratzen duguna, ezen muitza bakarrik edo ikusten dana. Baizik eta ikusi aurretiko dagozan pausu guztiak. Eta horrek apurkan landu egiten dira. Ez dira egun batetik bestera agertzen dan gauza bat, landu egiten dira. Eta horren azkenengo partea izango litzateke mural bat eginda egotea eta ikustea. Eta gero horregaz batera zer gertatzen dan gero. Beraz, balorazioa positiboa. Legealdia amaitu horretik beste muralen bat gehiago estrenatuko dugun? Eginda ez dugu uste egongo danik. Deialdea izanez, baloratu behar da, txostenak egin, esleitu eta gero egin. Egin bere, baldintza egokiak bilatu behar dira, eguraldiaren partetik, eta orduan kudeak eta guztia hori eginda, ez dugu uste batan bat, amaituta egongo danik, bat espazio publiko orokor baten. Baina ikusi badozue bideoan bai ikusi daiteke eskolatan mural barriak agertu direla. Esan dako moduan, prozesu osoaren barruan. Eskolatan badagoz, agertu dira umeak eragin duguzalako holango gauzetan parte hartzera, euren plastikako klasen barruetan eta bar, beraz, espazio publiko orokorrean, danon irisgarretasuna daukan espazio baten ez dago, baina beste espazio mugatu batzutan bai daukaguz mural barriak eginda Getxo Arte programaren barruan. Eta gero, akabuko puntua, kolektibokaz alkarlana egiten dugun, Garrobigaz eta sektoregaz orokorrean, nik uste dut agerikoa dala egiten dugun lana sektorekaz eta ikusten badozue edo ikusi badozue
azkenengo urte honetan zentratuko naz artetan gagozan moduan, arte inguruan lan egin dugun jendeagaz zentratuko naz, eta ez beste disiplina guztietan, bestera hemen izenak ordu erdi txubat egon izango nintzateke izena bakarrik aitatuz. Baina adibidez, plastiketan eduki dugu orokorrean, ikusentzunezkotan esango dut orokorrean, Iratze Edurne Díaz Aratzaga, Reflejos y Sombras, Getxotarra. Honek be, mediazio taller praktiko bat eduki dau. Eva Careaga, Las líneas de la piedra, Getxotarra. Plan de mediación eta taller praktikoa antzezalekaz batera garatuta. Etorkizuna menditaldea, herriko beste kolektibo handi bat. Eurek be, argazki konkursoa egiten dabe. Gero, getxofotoa daukagu. Hori be, Getxoko alkarte bategaz jorratuta. Asociación Gaude alkartegaz. Taller Expresión Plástica. Plan mediazio bat, behar izan espeziala daukien jendekaz artea orokorrean garatuz. Zabalketa alkartegaz. Mujeres de aquí, bertokoak. Honek be, mediazio plan bat eukieban. Honek be, Getxotarrak. Argia Fundazioa, Participarte, honek be, Getxotarrak. Honetan, hainbat mediazio ekintza egon dira, behar izan bereziak daukien personekaz landuta. Honek guztiek be, arteetan parte hartuz. Alex Martín Casei, Solución 1, honek be, bere mediazio planagaz. Getxoarte, artista bat auzoan. Honetan be, David Artega Goitia, Martín del Busto, Pablo Escauriaza, María Fernández de Viana, Higinia Garay, Alex Casei, Natalia Monte eta Ricardo Villar. Sociedad Filatélikagaz be, eduki dugu euren erakusketa filateliaren inguruan. Taller de Costura Solidaria, Víctor Landeta, Mujeres del Mundo. Endika Basaguren Ansoleaga, Miedo, Relinchos, Mascarillas y Pan Negro. Honek be, bere mediazio planakaz, danak. Eta gero adibidez, Juan Torre Mollinedo, Imágenes para tocar, eta Elena Goñi. Oraintxe bertan, Getxoarte programaren barruan daukaguna. Beraz, uste dut honek izena bakarrik esan da artearen munduan, audiovisualen munduan, ikusentzunezkoen munduan, nik uste dut argi dagoala arloko kolektibokaz egiten dugun lana, eurekaz lan egiten dugula, euren erakusketak landu egiten duguzala, eta egunean egunero, Getxoko kultur kolektibo edo artistekaz batera lan egiten dugula. Bakarrik zentratu naz ikusentzunezkoetan, artearen barruan berba egiten gagozan moduan muralismo aitatzen dugunean, baina guzti hau beste arlo guztietara be, edo disiplina guztietara be, trasladatu ahal izango genduke egiten dugun lana. Irizpide moduan hori erabiltzen dugulako. Eskerrik asko bai. Bale, Urrengo galdera, EH Bildurena 6-9 daukagu, Idoia Mikel, bai. Bai, hau komiki azokaren inguruko datuak eskatzen zen, jaso genuen taula bat datuekin, eta datuen inguran jakitearren, hori ikusten da ze evoluzioa izan duen gastuak edo, eta galdera batzuk genituen 2019an eta 2022ko datuak alderatuta, kuriositatea besterik ez, ekoizpen eta muntaketak gutxiago gastatu da 2022-2019an baino, baina eraldaketagatik. Bai, hori aurreko batzordean azaldu genduana, sasoiaretan karpa bat egoten zen, eta horrek eragiten eban bere bai, segurtasun ekstra bat, eta babes neurren gaitik. Leku mugatu bat dan eskarpa baten barruan, segurtasun neurri ekstra gehiago eskatzen ebazan. Eta orduan horrek dira kostuen berakada nabarmenenak, infrastrukturak. Eta gero, badakit zaila dela, baina, ikusi dugu ere zabalkunde gastuak, publizitate eta zabalkunde gastuak pixka jaitsi direla,
bueno, gure ustez mantendu beharko liratekeela, hori zuen funtzionamendua da, baina... Eskertzen dutzu proposamena, ze zuen aurrekontuetarako emendakinetan, hain zuzen bajatzen dozuen partida nagusinetariko bat publizitate eta komunikazioarena da. Beraz, proposamen hau eta aurrekontuetarako egiten dozuen proposamenak talka egiten dabe. Ez dakite zein dan... Zelan egingo dugu gehiago, aurrekontu proposamenetarako kendu egiten badeuzkuzue. A ber, Guk oposizioan gaudenetik ez daukagu kudeaketarako ahalmenik, baina bai eskatzen dugu komiki azokaren partida egotzea hain zuzen uste dugulako justo komiki azokaren partida ego beharko liratekeela, eta hor sartzen da zabalkundea komiki azokarako. Baina aurrekontu gitziago gaz, ezta? Ez, komikia... Aurrekontu emendakinetan hori proposatzen dozue, publizitate partida kentzea. Bai, ateratzen dugu partida batetik, ez garelako kudeatzaileak puntu horretan, baina bai eskatzen dugu komiki azokaren partida igotzea. Osa, da komiki azokari buruz hitz egiten gaude, ez publizitateari buruz, edo beste cateringeri buruz, edo beste gauzei buruz. Galdetuko dut arloan zelan egin daiteke gehiago aurrekontu gitziago zuen proposamenaren arabera. Eskerrik asko. Ez nahi zartuko ez da baietan. Bale. Urrengo galdera 650, hau be EH Bildurena. Bai, irakurriko dut. Bai. Getxon Euskarazko Artea eta Kultura kalera ateratzeko helburuarekin 2021an... Txon, 650 beste bat da. Ez. Bai, beste bat da. Bai, galdetu izan dugu, galdetzearren berriro ere, behin baino gehiagotan esan dugu udaltzai ezberdinetan funtzionamendu egokia bermatzeko zuzendaritza eta kudeaketa egokia izatea bere biziko garrantzia duela. Kulturetxeko zuzendaritzaren egoeraz kezkatuta eta zuzendariaren baja asko luzatzen ari dela ikusita honako galdera ditugu. Zein egoeretan dago kulturetxeko zuzendaritza, zuzendaritzaren baja noiz ordezkatuko da, ze aurre ikuspen dauka udal gobernuak lan aurrera ateratzeko garaian kontu hartutan dagoen egoera? Bale, badakizu moduan, zuzendari titularra bajan daukagu, alta direkzion edo postu bat da, erakunde... Bale. ¿Está? Bai. Bale. Jakindakizu moduan, kulturetxeko edo erakunde autonomotako zuzendariak ez dira boltza kudeaketa sistema batetik ordezkatzen, daukien postuaren natura gaitik. Beraz, dagoan prozedura eta zelan egin daiteneken ikusita, erizpidea da, eta idatzita dago, zelan egiten dan, eta zuzenean zuzendaria bajan dagoanean, kulturetxearen kasuan, administrazio eta personal buruak hartzen dau zuzendari postu hori. Beraz, zuzendariaren postu hori gaur-gaurkoz ordezkatuta dagoala esan daiteke. Ze aurre ikuspen daukau dela gobernuak lan aurrera ateratzeko garaian kontuan hartuta dagoen egoera? Lana aurrera doa. Lana aurrera doa, eta ikusten danean guztiz beharrezkoa dela, kasu honetan ez zuzendariaren postua, baizik eta administrazio buru eta personal arduradunak momentu baten errefortzu ekstra bat behar dauela eta aurrik ikusita zenbateko luzapen eukin leiken zuzendari titularraren bajak, zuzenean egingo da egin beharrekoa persona honek, administrazio buru honek, bere laguntza aukidagian, errefortzua, ordezkapena edo dana dalakoa.
Bale, eskerrik asko, besterik gabe ikusten da lan karga handia egoten delako eta uste dugu igual errefortzua barko litzatekeela, baina berriro ere esaten dut kudeaketan ez gaudenez ez gara kapasak aztertzeko zehazki zein den egoera, baina benetan kezkatzen gaitu, azkenean lan asko dago hor eta lana aurrera atera behar da, eta uste dut lana aurrera ateratzeko pertsona behar direla, uste dugu, eta pertsonen osasuna garrantzitsua dela eta ondo legokela aztertzea igual errefortzua jartzea alden heinean. Bale. Urrengo galdera 651 izango litzateke, eta ikusten nabil ez dugula sartu 652garrena, parkatu. 651. Bale. Hori lehen hasi naiz irakurtzen Getxon euskarazko artea eta kultura kalera ateratzeko helburuarekin 2022an maiatzetik urrira egin zen Kalefest jaialdia. Disiplina anitzeko 30 ekintza inguru burutu ziren udalerriko auzo ezberdinetan. Ekimen hau herritarrek aurrekontu parte-hartzeetan egindako proposamenen artean atera zen, Getxoko kaleetan antolatzen den ekintza gabezia dela eta. Horiek horrela, honako galdera daukagu. Badago aurreikusita 2022an Kalefest jaialdia antolatzea? Bueno, askotan esan da moduan, proiektu honek aurrekontu parte-hartzaileren proposamenetik urten zan, eta proposamen honen muina edo helburua zan, pandemia zozoian kulturak eta euskararen erabilera jasan eban egoerari aurre egitea eta bultzada bat emotea momentu espezifiko baten, momentu zehatz jakin baten. Proposamenak hori jaso eban, hori izan zan, eta aurrera urten eban program honek. Beraz, Kalefest aurrekontu parte hartzailetako ekimen bat izan zen, eta prozesu parte hartzaileen emoitzak esaten dira behin egiten diren gauzak. Honek ez dago izan gure, kalean ekimenik ez danik egongo, baina Kalefest ekimena izatez berez, izan zan, baina kalean gauzak gertatzen jarraituko dauela, agerikoa da, Getxon gauza kalean denbora guztian dagozala. Eta orduan, kalean gauzak egiten jarraituko dugu. Bai, galdera zan, batzuetan esan behar da, ondo egiten diren gauzak goraipatu behar dira, eta uste dugu horrelako ekintza hori oso ondo antolatu zenutela eta egin zenutela, eta uste dugu agian azterketa egin barko litzatekela horrelako zehozer ez agian izen berdinarekin, baina horrelako proposamena behin egin beharrean igual aztertu betirako egingo halko zan edo horrelako zehozer mantentzea. Uste dugulako azkenean ekimena ondo egon zan, beraz. Esan dakoa. Hau izan zen, eukiban intentsitate izan zen momentu jakin baten egoerak errefortzu bat beharre balako, baina kalean gauzak egongo dira. Hau da, 651garrena eta 652garrena daukagu, ez duguna zerrendatu, baina hemen dagoena. Zeukengo dozu bai, Mikel? Bai, iraileko batzordean hau eginiko galdera batzuk erantzun gabe geratu zitzaizkigun, batzuek erantzun da izan dira horreko batzordetan. Hain zuzen, Punta Begoñan egindako bombardaketa buruzkoak gai hau oso garrantzitsua da, eta gainera udal honetako informazio batzordeetan, plenoetan eta bai bozeramaile batzordeetan gai hau eztabaidatua eta tratatua izan da, eta horiek horrela hurrengo galdera eta eskakizuna ditugu. Erakusketa egiteko proposamen bat egon zela esan zeniguten, nork proposatu zuen, zeintzu dira horren detaileak, zergaitik izitzaigun oposizioko alderdi horren gaineko informaziorik pasatu, eta zergaitik izan aurretik ekarri batzordera horren inguruko proposamenik. Honekin batera, horren inguruko txostena existitzen bada, jaso nahiko egunuke txostena edo informazioa, edo aurreko galderak idatziz jaso alba dira. Bale, honen inguruan, gaur-gaurko zerantzun genkena da, erakusketa hau, beste erakusketa guztiak lantzen dugu zan moduan landu zala.
nondik datorren proposamena hori ezin dutzuet esan. Aurreko batzordean gaia jorratu genduan, erantzun neban gauza berera joko dut. Zergaitik esan oposizioko beste alderdi guztiei honen inguruko informazioa aldez aurretik pasatu? Esan dako moduan, beste erakusketan moduan jorratu gendualako. Eta beste erakusketa guztiak ez dira lantzen oposizioagaz. Esparru deialditatik datoz, ekimen diferentetatik datoz, eta orduan, lan egiten dira erakusketak eta aurrera doaz. Baina besterik ezin dut esan, gehiago. Bai, ez dut eztabaidetan sartu nahi, uste dugu beste erakusketak garrantzitsuak direla, baina uste dugu erakusketa hau justo tratatzen duen gaia berezia dela eta izan zitekeela konpartitua oposizioko taldeekin justo tratatzen duen gaiagatik. Ezakit beste erakusketak argazki batzuk erakustea edo beste motako erakusketek, igual normala da ez emate informazioa oposizioari, baina kasu honetan horregatik galdetzen dugu, eta, geratu da ia aktan jarrita edo idatzita edo bideoan, uste dugula urrengo batean horrelako erakusketa egiten baldin bada, oposizioarekin konpartitua izan barko litzatekela, justo gai hori delako, besterik ez, gero erakusketaren inguruan, ez daukagu ezer esaterik. Ados. Beste inok beste ezer esaterik badauka? Beste galderarik edo beste gai baten inguruan edo? Ez, orduan amaitutzat emango dugu gaurko batzordea. Venga, lortu dugu, egin dugu. Urte barri on eta jai zoriontsuak euki, bale?